Gaztedi saia edo izan da, legealdi honetan bai, eta aurrekontuei begira edo behin eta berriz aipatu dugun gaia, ez? 2016an edo saia desagertarazi zuten ludoteka eta gazteleku zerbitzuak ixtearekin batera, eta guk ez dugu ulertzen, ez? Beasain bezalako herri batean nola ez dauden horrelako zerbitzuak, ez? 2021eko aurrekontuei begira proposatu genuen gazte diagnosi bat edo egiteko behar hori edo, eta adostu zen dirulerro bat hori egiteko. 2022an nolabait diagnosi hortan oinarritutako edo ekintza plan bat egitea adostu zen. Ekintza plan hori intzan, baina intzan lan sustapenerako kontratu baten bidez, eta gero paperea gelditu da, ez? Hau da, horrek nekez ulertzen dugu nola izan dezaken ekintza plan batek edozein dela edo jarraipena ez badu teknikaririk, ez badu saik hori gidatuko duenik, ez? Berdintasun teknikariaren gaia ere, etengabeko aldarrikapena izan da legealdi honetan, eta aurrekontuei begira ere. Proiektu edo programan kontratazio bat badago, baina teknikari horrek lan anitzak egiten ditu, ez? Eta guretzat bere biziko garrantzia dauke berdintasun politiketan lan zehatzetan arituko den udalangile bat izatea, ez? Hurrengo urteko plantillan bai jaso da horrelako figura bat, baina nolabait guri partxe bat iruditzen zaigu berriz ere gazteria, hezkuntza, berdintasuna edo landuko dituen pertsona bakarra planteatzen dela. Horretan zenbait herrigunen birgaitza edo proposatu dugu, ez dugulako irudikatzen bigarren mailako auzoak dituen herri bat edo, eta hor kokatuko genituzke bai Biztalai auzoa birgaitzaren proposamena eta baita Isabel Olano parkearen berritzea edo, ez? Mugikortasuna ezinbesteko ardatz iruditzen zaigu eta zentzu horretan bai, mugikortasuna laguntzeko neurri proposamenak egin ditugu, ez? Zentzu horretan izan daitezke maldetako karriak, txerrendutzako aparkalekuak eta landa eremuko auzoetako garraioa hobetzeko zerbitzuak, ez? Azpikontratazio orokortuarekin amaitzeare bada EH Bilduren helburutako bat, proposatu izan dugu, guretzat baditugu bi zerbitzu garrantzitsu edo azpikontratatu daudenak, askoren artean, baina bi bereziki duten magnitude eta zerbitzukatik oso garrantzitsu diena, bai kiroldegia eta etxez-etxeko laguntza eta eguneko zentruko zerbitzuta zaigia, eta zentzu honetan bai eskatu genuen azterketa integral bat egiteko behar hori, ez?